Bai, azten dugu gobernua, garriak udalaren ohiko osoko arteko aktaren onartketa izango datik lehenengo puntua, badeko zuen ezer esateko. Bigarren puntura bestetik, alkatetza dekretuena, hori ikusi dugu komisioan, zer gelditu bada hortik bigarren puntu, beste hori, Iñaki Joseba Ramon Mendizabal Ibarrondino zinegotzen kargu hartzea, ongi etorria izan, Bueno, hemen komentatuko dut, bat izkoela nahi atziko klimaan nahi aluta zinegotxearen argumentzaren berri, orduen esan bezala hauteskunde barruti zentralarekin harremanetan egonaz TTIko gaitzako bideren bat zinegotxikakua izan eta hemen dekot bidali zidaten ekainaren 17an ekainaren 17an bidali zidaten Junta Electoral Zentralak Iñaki Ramon Mendizabal Ibarrondoren arteko kredentziara, hemen daukate kredentziara, ekainaren 17an jasotakoa, eta egun berberean Iñaki etorri egin zen, eta Balizko bateraezintasun eta jardueren aitorpena egin zuen, hemen dago aitorpena, eta bere kontasunen aitorpena egin dago, hemen dago, deklaración de bienes esaten, ez? Orduan, pasako gara juramentua egitera, eta badakizute nik 79ko formulara ditzen duela, orduan galdetuko diot Iñakiri. Iñaki, tú me respondes. Te pregunto y me responde, ¿vale? A ver, Iñaki. Iñaki, ¿juras o prometes por tu conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de La Finca, por lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado? Prometo. Perfecto. ¿Me siento ya? Sí. Vale. Orduan, behin haun eginda, kargu hartze Iñaki Mendizabalen kargu hartze honen berri, Junta Electoral Zentralaren bidaliko ditu, bale? Ataten agazu? Venga, laugarren puntua Bizkaiko kontratazio zentral foralaren eskuraketa zentralizatuko sistemari atxikitzeko itzarmena. Sineatzeko baimen hori. Bai. Bueno, hau informazio batzordean pasau genuen, orduen hemen alde batetik dekogu proposamena. Ikusi hor proposamena, euskaraz eta erderaz, eta baita ere hitzarmenak edukikoen edukiaz. Orduan proposamena da alde batetik hitzarmena onartzea, Gatikako udala Bizkaiko Foru Aldundiagaz batera eta kontratazio zentral sistema honetara atxikituta dauden beste Bizkaiko udalendik batera Bizkaiko Foru Aldundiak ateratuko dituen bizitazio batzuetara aurkezteko baita ere aukera erdiestea. Informazio batzordean adibide gisa aipatu genuen Bizkaiko Foru Aldundiak txakurretak atuen bilketa kontratatzeko asmoa dekola, eta hori zela asmoetako bat
interesgarria zela. Gatikako udara ere, Bizkaiko Foru Aldundiagaz eta atxikituta dauden gainontzeko Bizkaiko udalerriekaz, tutaltazio zentral honetan parte hartzea ez. Orduan proposamena da, alde batetik hitzarmen aurreko zutena onartzea, eta beste alde batetik alkateei botereak ematea, Gatikako udaleko ordezkarilez hitzarmen hau sinatzeko. Orduan honek diktamen bat eduki zuen, eta diktamena hau adizionatu zen. Orduan proposamen hau jartzen da mahai gainean, zuek oskatu eta erabaki desatezuten, bakatu. A ver, bilukamos eso. Jetikoak. Bai. Orduan hau bat ez onartuta. Alde batetik hitzarmenaren edukia onartzen da, eta alkateari ematen diako botereak Gatikako udaleko ordezkarilez hitzarmen hau sinatzen. Perfecto. Bosgarren puntua, aurrekontu aldaketa onartzea, labadokio zertutze osoko espaloia. Berriro aurkezten dugu badago aldaketarik edo bestela itxiten dugun hori bertan dela. Zerbait aipatu nahiko genuke gure bozkaman aurretik. Bueno, hasieratik esan dugu, bai ikusten dugu horre espaldi bat egitearen beharra. Bai eskatu izan dugu gobernu taldetik akordioetarako joera bat, eta pixka bat horretan oinarrituta gobernu taldeari diogu proposamen bat. Eta bai ATP pala elkarteak egindako eskarian oinarrituta, eta azken urteetan EH Bildukirako jarrera frontoiarekiko inbertsioetan eta gure proposamena izan da frontoi txikirako aurreko batzordetan aurkeztu zitzaigun 75.000 euroko partida hori frontoian behar diren konponketak egiteko erabiltzea. Gobernutik baiezkoa jaso dugu, eta horregatik ere proiektu honeri baiezkoa emango dugu. Diktamen bat egon zen, diktamen horretan abstentzio egon zen bilduren partetik, aldeko botoak bi izan ziren JTIren parteidekoak, eta kontrako botoak bi EAJko. Orduan, proposamena da, aurrekontu aldaketa hori onartzea, bai? Orduan hasiko da bozketaraz, bildukoak? Bai. JTIkoak? Eta EAJko? Ez. Aldeko botoaz, eta kontrako bilduaz, aurrekontu aldaketa onartzen da. Aurrekontu aldaketa aipatu da bezala 150.000 euro diez, zertutza auzoko atxulik bitxi modalen hori, zertutza auzoko espaloi hori gauzatzeko. Behin aurrekontua onartuta ja, geroko tramiteak hasiko diez, berriro eskatu behar da Bizkaiko Foru Aldundiara errepideen departamentura baimena, berriro aurkeztu behar diez proiektuak, bere garaian martxoan genukan permiso hori, kadukatuta dago. Orduan berriro hasiko gara tramite administratibo egaz, diputazioak baimena eman dezan, eta espaloi hori gauzatzeko. Tramite hori luzatzen badira urtean zehar, berriro onartuta geratzen da. Bueno, horretaz aparte, izkot esan, aipatuko baita ere, hasierako akordio honek dakar, Bizkaiko Foru Aldundiareko, Bizkaiko aldizkari ofizialera iragarkia bidaltzea, ze 15 lan egunez, bombardazten da horrean, eta... Zain badarak, moldaketa bat da, aurrekontuetan, egin eta hogeita gauko aurrekontuetan, parkatu. Ez bada ejecutatzen urtean zehar, tramitazio hori bukatu ez dalako, berriro
dira aurrekontu 2008ko aurrekontuetan isla dauki barko duke, oia... Ez, inbertsioa duenetan ez, inkorporatu dituten. Gureko ekitaldira, Luzatu bezala. Luzapena ez da zertan, zeikaduen kapitulokoa denez, inkorporatu daiteke. Ez da zertan 2026ko aurrekontuan islatu behar partida moduan. Diba izan daiteke 2025koa. Bai, hori, likidazioa onartzen denean, 2025ko likidazioa onartzen denean, eta remanente de tesorería daukagunean, badakizute lehenengo aurrekontu aldaketa izaten dela, aurretikan luzatu ekar daitezken inbertsio partidak 2026ko ekitaldira sartzen. Orduan, aukera hon daiteke, partidan inbertsio partida hau, datozen ekitaldean incorporación de remanentes de crédito bitartez sartzen. Vale? Vale. Orduan, Bizkaiko aldizkari ofizialea 15 lan egunez, jendaurrean dagoen epean reklamaziorik ez balego, epein betiko txatu onartutzat emango da, gaur denak erabaki dena, bale? Venga, listo. Zigarren puntua, 2008ko kontu orokorra onartzea, beti moduan, ustea denbora da amaitu da nabaina. Orain onartzen da. Hau, lehen aipatu da moduan, hau ekainaren maiatzaren 23an, hau dakizute pasatu genuela kontuen batzordetik pasatu genuen hau maiatzaren 14an uste, eta behin aldeko diktamena jaso ostean, Bizkaiko aldizkari ofizialera bidali genuen iragarkia, eta iragarkia atera da Bizkaiko aldizkari ofizialean ekainaren, maiatzaren 23an, orduan 15 días hábiles, 15 lan egun horiek igaro didez, ekaia behin jende aurreko informazio publiko epe hori igarota, aukera dekogu ja, oin sartzeko berriro kontu orokorra, 2024ko kontu orokorra onarpenera, eta orduen hemen diktamen bat egon zen orduan, bere hori da, Komisión Especial de Cuentas egin genuenean, hau bat ez onartu zen diktamena, orduan proposamena da 2024ko udalaren aplikatu sustapeneko kontuak barne sartuta baitaren kontsolidatu egiten direz, 2024ko urteko ekitaldi ekonomikoko kontu orokorra onartzea, bale? Orduan bilduko mesedez? Bilduak bai? GTI-koak? EAJ? Bai? Orduan, hau batez onartzen dira kontu orokorra, eta Tribunal Vasco de Cuentas Públicas eramango dugu. Uztailaren 31 baino lehenago onartuta egon behar dire kontu hauek, eta epea dekogu Tribunal Vasco de Cuentas Públicas eramateko urriaren 31 baino lehenago, bale? Orduan izan. Parekoa baitere, finantza iraunkortasun txostenen berri ematea da. Bai, hau da, zazpiaren puntua da, alkateak dauko eskumena kopuru batean kredito adizionalak remanente tesorería erabilita onartzen diren kredito adizionalak onartzeko, eta orduan alkatetzaren botera baliatuz informazio batzordean komentatuko genuen nola uraren aurreko legegintzaldiko udal gobernuaren ekimenez nola Kimeraz inguruan Kimerazeko depositoa eraisteko edo botatzeko urak guri errekerimendua egin digula, eta guri ere interesatzen zitzaigula Kimerazeko depositori botatea, egoten ziren ondorien gati, zen izan behin uraren gutuna jasotzen genituen, diru kopuru batzuk eskatzen kanon de vertidos eta beste baten izunen bat edoran vertidoen gatik eta hori beti eukidoko zarazoak, eta orduen
aurreko legegintzaldiko gobernuak hasi zuen espediente hau Gimendaseko depositoa botatzeko eta uraren ebazpenak ja jaso ditugu eta uraren ebazpenak eskatzen dugu obra hori onartzeko proiektu bat egitea. Orduan, proiektu hori egiteko aurrekontu partidan zegoen jasota proiektu hori egitea, alkateak aldaketa egin zuen, 7.000 piku euroko aldaketa hori eta tamden enpresari horretu zaio proiektu hori egitea eta beti lez honek remanente tesoria bitartez egiten diren aldaketak kontu egon behar zaio, asistentzia ekonomika sailari diputaziokora eta hor dago, iraunkortasunari buruzko txostena plenoan kontu ematen dut, zuek jakizun egon zaitezen eta gero guk diputaziora bidaltzeko betiko lez, tutela financiera, sostenibilidad financiera, regla de gasto eta deuda pública eta magnitude ekonomiko horiek indarrean daudelako, bale? Orduan, kontu ematen dugu eta hemen berri bidaleko dio diputazioa. Ados? Kontu ematen. Bale, alkate. Zortzigarren puntua eskaerak eta galdera. Ondo, urgentzia. Urgentzia azkenean Kuapa hori buru baina bazegoen batek. Bidauz. Bai, daude. Urgentzia zarritu zita. Badau bat, ikainaren 28ko eguna dela eta egiten duen proposamena eta gero bestetik urkantzo nagoen grebaren gaineko Gustatuko dugu urgentzia sartzeko batzaren. Zitukoak? Zitikoak? Ya está. Hau ez sortzen dira. Orduan nahi zuten urgentieran bezala mozinak irakurri. Operatu bat eta zerezia. LGBT plus bizitzek balio dute. Ezen buruarekin, maiatzaren 17an LGBT plus fobiaren kontrako egunean esaten genuen errepikatzen dugu. Ekainaren 28an, arro gaudelako gure bizitzez, arro gure bizi historiaz, arro LGBT plus mugimenduaz. Komunikabideen nagusien estigmatizazio zaiak ere eta manipulazioak zein eskuin mundurreko diskurtzuek bi-sektero arautik ateratzen diren bizitza ezabatu nahi dituen honetan, inoiz baina garrantzitsua da nondik gatozen ospatzea eta aldarrikatzea. Estongoarekin Euskal Herria, milaka bizipen, galera aldarrikapen eta lorpen izan ditugu. Baina oraindik egiteko asko dago. Eraso LGBT plus fobikoen datuak gora doaz. Armailuak presente jarraitzen du gure etxitzako arro guztietan diskurtso patologizatzaileak ugaritzen ari dira, eta ondorioz gure bizitzak hartzen. Honen guztiaren aurrean antolatzea eta borrokatzea ezinbestekoa da, dar gaur egun. Gure kasuan, instituzioetatik politika publiko integral eta sendoak, perspektiba feministan oinarritutako zerbitzuak, babesku kolektiborako eta autodefentsarako mekanismoak ezartzeko bideak ezinbestekoa dugu. Anekdotikoak diren politika alde batera utzi eta estrukturalak diren horiek erdigunean jartzeko garaia. Horretan ari gara, gobernatzen ari garen hainbat udaletan, eta hori sustatuko dugu ere oposizioan gauden toki guztiak. Horretik guztiagatik atirako udalean konpromiso hartzen dugu gure herriko LGBT plus pertsonen bizitzen gaineko diagnostiko egin eta horretan eta ekintza plan integrala abiatzeko. Prozesu hau mugimenduko kidekin batera egingo da herriko konpromiso hartzen dugu. Eta egon ezean, erreferente eta norbanako ezberdinak aktibatzeko modua sustatuko dugu. Honetaz gain, behi egiten dugu ekainaren 28-aren bueltan antolatuko diren ekimen eta mobilizazioetan parte hartzera. Lan eta borrokatzen ari diren kide eta kolektibo guztiek eskerrak eman nahi dizkigu guztiak zorionik nahi ditugu. Arrotzeko moduko mugimendua osatzen dugulako. Gure bizitzek balio dutelako, gora ekainaren 28.
convenio. Vale. FCC Aquaria Loiu ur partzumoaren azpikontrata bat da. Eta batio barrikaderan golderio, eran iloforo islamizfikagatika, gorrik lagabezu laukiz lehioa demoz, ezama Loiu marutiatare. Murga mungia prentzia sonika sotela eta orduriz herriei zerbitzua ematen dira. Bere gana hornikuntzarako ursarean mantelunalak eta konponketak dira. Ur partzumoak Bizkaiko lurraldea 3 loketan banatuta dauka. Herrialde osoari zerbitzua bermatzeko. Beraz, Loiuko langileen lan bera egiten dute beste 2 lote daude. Gainontzeko lotetako langileek Bizkaiko eraikuntzako hitzarmena dute. Loiuko aldiz, ur zikloaren hitzarmen estatala. Ondorioz, lan baldintzak askoz ere okerragoak dira, guri zerbitzua ematen diguten loteko langileena. Soldata taula konparatu ezkero, 50% aldea dago gutxi gora bera. Gauza bera gertatzen da antzinakasunarekin. Itarekin, lizentziekin, jardunaldiarekin, kursekin eta barekin. Langileek egiten duten aldarrikapen nagusia lan baldintzen parekatzea da. Bereziki arreta jarriz dagoen soldata arrakala. Orain idatzi behar da 2026ko abuztuaren batean indarrean sartuko den gregu berria. Beraz, aldaketak egiteko unea da. Ekainaren 4tik ekainaren 30erako iraupena izango duen greba bat dute aurreikusita, baina gatazka konpondu ezean, uztaila eta abuztuan zehar luzatu daiteke. Honengatik guztiagatik honako akordiorako proposamen hau aurkezten dugu. Bat, Gatikako udalak bere elkartasuna adierazten die hornikuntzako ur sarearen mantenu lana eta konponketa lanetan diharduten langileei. 2. Gatikako udalak bat egiten duten langile hauen aldarrikapen nagusiarekin, lan beraren aurrean, lan baldintza berbera. Eta 3. Gatikako udalak dei egiten die ur partzuergoari zein zerbitzua kudeatzen duen enpresari bere esku dagoen guztia egin dezaten lan gatazka hau ahal eta lasterren konpontzeko. Bosketara, Bai. eta Ibai, Egotan, hau bat ez donatzen dago. Orduan, bederatzigarren puntua baita dira, gauzak eta alkate hori manezez. Espera, eta galdera, bai. Lehenengo Bertaderaren gainean. Zerkonozekoek eskaera bat egin zuten, eta erantzun zenien hau, irakurriko dut, bale? Plan teknikoaren gainean. Alkateak atzera bota dau, esanez, tekniko baten kontratazioa bakarrik alkatearen kompetentzia dela. Ez dekola zentzurik bozkatzea, erabakia izan behar dagoela. Galdera hau izango da, Mikel. Kontrola egiteko zer egingo duzu, zer nolako baliabideak hartuko dituzu? Laguntzari uko egingo duzu? Ez duzu erantzungo? zein laguntzari. Tekniko baten laguntzari. Hori dago jende askatzen. Eta berak ez baino laguntzari behar. Hierna sartuko eta hori, lehenak erabakitzen badu besta 5 kontratatzea, Men proposamen zehatz bat zegoen, eta guri erantzun zitzaigun kontratazioa alkate egiten dituela, ez dela oso kurikularen eskumena, horako erabakia alkatzea. Hori abidu ekin egiten baduzue... Tanden zerbitzu kontatu baten bitartez dago kontatu zaz. Ez zuk emazten nola zoen. Bai, nik esatuna, jefatura pertsonal bera dela. Eta berak initu da kontratazioa, ez da osoko bilkuran boskatzeko gai bat. Hombre, ez que
funtzionarioa. Agian lehenengo eztabaida da, ia behar dena da ez. Ez que nik ulertu nuen hemen zerbitzu kontatu da, zela. Ez que guk fokalizatzen genuen... Bueno, teknikoki ze kontratazio mota imaren agian... Ez, fokalizatu genuen arkitektoaren kontatu zerbitzuaren. 2 urterako dekoz eta beste 2 urte prorrogatzeko aukera deko baita ere. Baina... Zerbitzu kontatu baten ninguna, no? Argi eta garbi, la jefatura de personal, jefatura de personala, alkatearena da, 21. artikulua hori. Hemen plataformatik uste dut ulertu bai nuen, egiten da eskari bat. Eta da, pertsona bat, hauek egiten dituzten lanak kontrolatzeko. Porque agerikoa da, baina ez dugu bakarrik esaten, alkatea berak esan du Euskal Irratiak, zapatuko elkarrizketa batean. Nahieran aldatzen dituztela proiektuak eta beraien plano eta lana. Orduan, hemen galdera ez da ze motatako kontratazio tekniko zelan bideratu ez. Hemen mahai gainean dagoena da, behar da tekniko bat lan hori egiteko, behar da tekniko bat babesa eta laguntza emateko herritarrei, hori da galdera. Eta gero, behar bada, kontratazioa zelan egin edo zelan bideratu, beste kontu bat izan. Eta plataformak hemen mahai gainean jarritako eskara hori, ez da oso gurritu erakarri, eta akaden eskumena dalako. Komisioan komentatu zaren, ninguran ez. Bai, hori da. Komisioan, komisioan ginean idea zan, gure arkitektoa alde batera guztea eta kontratazio berri bat. Ez, hori argitu eztan. Hori jasota dago, hori zalantza horiek guztiak. Zalantza egin ziren, eta plataformatik argitu zen. Eta horren hori gauza horiek berbein da, argitu zen, alkateak esan zuen, ez zuela beharrezkoa ikusten. Hori da, hori da. Hori da. Alkateak ez dituzten, horretarako beharri dagoenik. Hori da zuk esan duzuen lehenengo erabakia. Bigarren erabakia esango da, lanpostu finko bat eratuko dugu. Hori beste kontua da. Claro, es que plantillan sartzen badago fijoa da. Beste kontua da. Por necesidades del servicio, ya está. Sí, eso es necesidades del servicio. Gero ez duzko itxiko ikusten obra beretan. Es que asuntua... Buelta hor zuela, berdako. Eta gero gure teknikari ez bat zeintziten... A ver, Itxaso, necesidad del servicio no, porque tiene que haber un proceso de selección. Claro, ¿qué vas a tirar de Lanbide? Como tiramos de desempleados con necesidad de servicio y contrato de 6 meses, no. Se busca un perfil adecuado, lo mejor es un contrato de servicio. Contrato de servicio de 1, 2, 3 o 4 o los que sean, pero una cosa es hacer un contrato de servicio y otra cosa es ya meter un tío en plantilla, fijo, que no tiene mucho sentido. Le dan un puesto. Aparte que presupuestariamente no tenemos la ley de presupuestos aprobada en el Estado. Habría que mirar si presupuestariamente, bueno, sí, hemos amortizado una plaza. ¿Vamos a crear otra plaza para esta cosa? No. Y en ese sentido es un contrato de servicios, pero bueno, ya veremos, ya se verá. Hemen buelta batean bat zaiola esan duzu Mikel, baina berri ez dugu buelta begira ere eman. Hemen ez da ikusti, honen beharrik. Horretik ez da eztabaidatu hemen beste puntua bezala. Horretik ez da ikusten hemen kontratazio baten beharra. Eta zen motatako kontratazioa etorriko da. Etorriko da, zer inetik ez zebez? Nik ez dut ikusten bideargiz, alezek esan den moduan, alezek esan du vertedero buruz, uste dut nik obra guztieri buruz dela. Eta vertederoan kasuan, betiko eztabaida da, noren ardura eta noren zer da asuntua, eta bestea, eskariak galditzea baina ez dago noren ardura dan, eta zer egin alduzku guri zerak, zuen induzkoa moduan. Haunen egunetan ikusi alduzu eta gure teknikari ere batzen. Ez, hau baina bestela ilegalki dio behar du. Ez. Badakigu ze arriskun ibili dira. Bai, precisamente agian tekniko bat Teknikoki oso zaila lego batzuk bidez. Hori beste kontu bada. Hemen mahai gainean dagoen behar da nolako figura bat edo ez ikusita zer nolako jokara daukaten, baina ez orain. Orain dela 8 urte hemen agertu zirenetik, zer nolako jarrera daukaten.
eta zer ondako jokatzen duten, eta zer ondako makinera daukaten, eta gero eta gehiago ari dira herritarrak zapaltzen, baina ez bakarrik herritarrak. Udalterrenotan eta beba, hemen galdera jarri dena, megainean, hemen ez dago oso argi hori, kontrol hori, udaletzetik egiten ari dena da ez. Beharrezko metroak okupatzen dituzten ez, egiten duten aterarako lurrekin. Benetan... Nik badin ez dut, jarraitzen dela hori... Orduan, ari dira, udalterrenotan... Bankaren aldetik eta dudari dekonean... Orduan, maiestatu dezatzeko eta hori... Arkieta begiratzen du. Orduan, maiestatu dezakezu, red elektrikak. Lurzain municipaletan egindako lanak, ondo egindako lanak direla. Planoan agertzen diren, proiektuan agertzen diren lan berdinak. Hori baiestatu daiteke, ez? Horrein arte ez dugu beste. Hori ez da edo bai edo ez. Zaten bada ikuskatzen dela... Zaure guztuko erantzuna egon behar dut. Ez, a ber, Mikel. Ez dala ez dugu galdera egin behar bere. Ni herri ordezkaria naiz bai. Orduan, ni galdera bat egiten dizu. Ziurtatu daiteke red elektrikak... Hemen egoten dago ize guztietan, galdera egiteko. Zuk esan duzu ez, ni galdera bat egin dizu da esan diazu, bai, ikuskatzen da. Eta nire galdera da, ziurtatu dezakezu red elektrikak lurzain municipaletan egindako lanak ondo egin dituztela, proiektuan agertzen diren bezala egin dituztela. Eta erantzuna da, badago bai, o ez? Horretan da bitze. Baina egiten da ikuskatze hori, orduan, ondo egiten ari dira, ez? Ez eskemen ez egiten ari gara beste kontu batetaz. Ia behar da fiskalizazio bat, obra horien gainean edo ez? Horra ez du inozu ez, egiten ari da, orduan, bai, orduan fidagarritasun badago, ez? Orduan edo bai edo ez? Elektrika dukatzen duzu eman du. Alesek, vertederan inguruan, ez da dago, eta vertederan inguruan, mira, nik gauza badakit. Ez zuei eta zuri, bidali, zuri baina eman dizute arkitektoaren txostena, ez? Nik errezbaztaztu bazteran, ez vertedera, ari gara elektrikan inguruan plataformak indako eskari bat pertsona kontratatzeko. Vertederan inguruan, eskaira da vertederan. Plataformak indako eskaria? Alesek izatu. Ez da, da red elektrikak ikuskatzeko, da proiektua irauten duen bitartean, idatzita dago. Eta jasota eko eskuzitza da, no? Zuzela, Alesek esan duelako beharratu inda, ezakeran vertedero. Nahi izan du, obra, zereko obra. Kontua daia, borondate politikoa dago. Edo behar hori ikusten bada, edo ez. Ez dago borondate politikoa, pues ez dago borondate politikoa. Baina ze kontratazio mota behar den. Horretarako, ikusiko da. Borondate politikoa badago. Niretzat arriskutsua da. Arriskutsua da egiten ari direna. Ez dakigu zertan ari diren, ze botatzen dute, zer ez. Osasun publikoa. Osasun publikoa, jabeak ez dakite bere lurrekin zer egin. Omar dira han. Lur ateratzen duten, omar dira han, jakiteko zeite duten bere lurrarekin, bere lur vegetalarekin, nora ematen duten, non ez, ia metro gehiago okupatzen duten edo ez. Porque badakite, nahi duten egiten dutela. Hori bai da arriskutsua. Eta atortzen dira babes bila, eta erantzuna da, kontratazio arriskutsua izan daiteke. Aztertu dezagun, borondate politikoa bat dago. Aztertu dezagun. Zer nolako kontratazioa, zer nolako teknikoa kontratatu dezakegu, horren gainen aritzeko. Egin, Proposamen egin da dago. Eskaera egin da dago. Manketa, informe teknikoak, botako guztaren abera, zer montatako langilea, teknikoki, lehogarro egin, horrela dauka lanketa... Zotarrak ari dira, metro batekin neutzen metroak. Nik ez dakit zer tekniko montak ez dakit ingenio bat, arkitekto bat, ez dakit. Behar da, ez da behar. Guretik zu. Gero aztertu buru, guria ze motatako pertsona da, ze perfil aktibatu, Gure ustez behar da. Begirako eta planteatu zer egina
Beste pila bat kontratatzea. Ari benetan, salamentu ez egin aldugu zeuzen, besteaz ez dakit. Praktiko izatea. Lanketa eta sakona, perfila, kontatu mota, nola sartzen dugun, aurrekontuan baita nola sartzen da, zenbat hilabeterako, ze obra honek iraunduko du, ezin da 6 hilabeteko kontatu bat, temporala, igual enpresa batekin, urte bete edo egiteko. Bueno, gutxienez buelta bat emango, seguro, gara okarregaz. Esan dozu begiratuko dozula, aurrekoan nire kezkadea bidaz nuen, lau adibide baino ez dakartzat, alkatetzatik bidalitako mezuak direla eta gero honek zenolako jarraipena behar duen gure partetik, hori da nire kezka. Zer egin behar duenik mesua pasatzen duenean. Adibide bat, ekainaren 16an jasotako mesua, eguertiko 12etan. Udal hondakinen tasak lantzeko gida. Jornada 3 de julio, día para elaborar las tasas. Vale. Eta hor sartu da, udal hondakinen tasak lantzeko gidaren aurkezpen jardunaldia egiten zaigu. Eta hor, interesgarri izan duteke, honetara. Batez be, hondakinak eta lurzoru kutsatuak arautu eta bultzatzekoak ezartzen dituen eskakizuetara egokitzen. Bai, hain zuzen be, kuitu zertokagun hor, interesgarria da saio hauetara bertaratzea. Ez dakit, udal gobernutik inorreteko asmoa daukan. Eta gero ikatartako ondorioa, online ere egiteko aukera badago. Orduan, ni segituko nahi baino da. Hori bat, beste bat badaukagu, adibidez, sentsibilizazio kanpaina, proposamen. Hori mankotik bidalitako mezu bat da. Datorren hitzak dira. Datorren asteko batzarrari begira, honekin batera bidaltzen dizkizue sentsibilizazio kanpaina egiteko jaso ditugun proposamenak. Mesedez aztertu eta datorren asteko batzarrean hartuko dugu erabakia. Noiz izango da batzarra hori? Hori gehien baten ordezkari. Gero, bestetik, kontua da. Bertan, badaukagu, hiru dokumento partekatzen ditu Maria, kasualidad lehenengoa gaztelanian. Ostras, bigarrena ere gaztelaniaz. Eta hirugarrena ezetz asmatu gaztelaniaz. Ordezkaria eta honitze dira ordezkaria. Nik ordezkari... Nik ez dakit euskara gaztelera nola bidaliko dabe. Ordezkari eskatzuko nieke horren gaineko kesa bat edo. Hori diputazioetik zuzenean. Laguntzaile modu, orokorrean bizkaiko. Baina zutar egotatu eta hori esker entratu gara beten dut. Gero, beste bat. Eskolaz kanpoko jardueretan euskara sustatzeko lagungarrien gila, inkesta lagunga. Ekainaren 30 arteko epea dago inkesta hau betetzeko, baina hau behar duen, ez jartzen. Ez dakigu bere bidaltzen dugu hau, baina no behar du. Euskara zinegozio, teknikariak. Hemen jartzen du, os pedimos que enviéis a los concejales y las concejalas de cada uno de esos departamentos municipales el siguiente cuestionario breve, ya que queremos recoger la mayor experiencia y opinión posible. Enviar, tenemos que regular, eta euskara lantzeko bat izan da, honek ez dauka zentzunik elebiz bilatzea. Beste bat, ekonomia zenda 6. osagarria komplementu. Hemen da, aldizkari baten, eta aldizkari horretan gauzen, hainbat enlace. Ez dakit ze segurtasuna, ze informazio ematen duen honek, ekonomiaz aldizkaria. Orduan, hori jasotzen ditugu,
eta guk zer lanketa edo zer eskatzen zaigun horrekin egitea, falta da, nosuak soilik botatzea egiten zanekoa. Zer egin dago dut, zer proposatzen zaigu egitea? Guk prest gaude, proposatzen zaigu, inkesta bete mesedez, dokumentuak aztertu mesedez, guk egingo dugu, guztuan ez. Vale. Azken galdera deko. Zaigu bihar ajoaren inguruko parte hartze prozesuaren ondorioak aurkeztuko direla Gaztetxokoan. Iazte herritan. Gure aldea da zer bidez zabaldu da hori herritarri informatzeko bilera honen inguruan. Horrian, eta Busonioa ere egin da. Busonioa, web horria, eta gero bera Maialenek esan zidan, bera batzatu zen jendearekin, berak zabalduko zagoela ondorioaren partikatzea. Bai, hola geratu ginen. Eta gobernu taldean ajoaren onarpena hurrengo uztaileko osoko bilkuran aurkezteko asmoa deko? Bai, aurrera ez dakit, baina bide konpromisoa da emotea udal ordezkariei ematen iritzia definitiboki. Uste dut ez da hori egin eta nire ardura da hori egitea. Eta parte hartze prozesuaren ondorioak eta irakurri dituzu? Eta proposamenak? Entzuntu ditugu gure hauz. Eta orduan ez dira kontuan hartuko? Bakoitzak hartuko ditugu kontuan, berak ikusten du moduan. Prozeso luze etxan da, eta bakoitzak dugu horren inguruan iritsi. Enpresa bat kontratatu da, parte hartze prozesu bat garatzeko, eta aurkik herritarrek egindako ekarpenetatik Beste bat garatzeko parte hartze. Beste parte hartzea? Beste bat. Ezin da bestea. Hori egin dana, artean egin baita ere. Ezin da beste parte hartze prozesu. Zertifikatuak hola dino, egin zala. Bi ez nintzen. Horreko lehen izaten. Horikoak bai. Batzatu webgunean nik ez dut aurkitzen, Ez oso aurkitzen webgunean, Nik amaiari bidali nion. Bai. Bidali genion, gaur da matitzena, gaur da marraztena, gaur da eguztena. Bai, parkatu hemen dago agenda. Gainekako herri ereduaren inguruko hausnarketa, devoluzio saioa. Baina hori devoluzio saioak deitzen dio Maialen, hemen dago hemen azpialdean, apurtxo bat estutatuta, San Pedro Jarietarako Ostiralean. San Pedro Jarietarako autobusak asko zarrentzia dauka, edo bautzen duen beste gertatzuk, oso importantea bat. Arreta diguna izan da parte hartze prozesuaren ondorioetan eta prozedura guztia azalduta mugitzen dugu bai enpresako arduradunarekin eta benetan hartuta geratu zen parte hartzarekin, jendea bai gogotsu, incluso berak ikusten zuen beste bilera fase bat egiteko bai aukerak eta jendeak bat zeukala ekarpenak egiteko gogoa eta beharra. Eta gero ondorio bezala, hurrengo urrats batzuk ikusten ditu enpresa honek jasotako areekin eta sei proposamen edo sei urrats planteatzen ditu parte hartze prozesuaren ondorio bezala. Ulertzen dut dokumentua bere horretan planteatzen bada hurrengo osoko bilkuran 6 puntuetatik ez dela jasoko bat ere ez ajoaren dokumentuan. Orduan ez da bat ere kontuan izango herritarrek egindako ekarpenak ez bada kontuan hartzen dugu ez zeuden parte hartze prozesu hori egin zenekoa. Ondo dago, Galdera da, kontuan hartuko du dokumentuak? Kontutan hartuko du dokumentuan herritarren ordezkariek erabaki hartzen denen eta
ganera, bidaliko dugu edozein kasutan, aporen onarketagaz eta zeraz, zelan horren barri emango txau diputazioa. Hemen planteatzen dago. Proposamen batzu daude, alkateak ez du planteatzen inola ere dokumentua berri idaztea hauek ekartzeko dokumentu da dira. Dokumentu zaharrarekin arituko gara, bosketan, ez da? Estatuetan izango, Ofizialki ez dugu kasu dokumentu hori, zuek atzagoa kasute, ez dakit. Ofizialki ez nik ez daukat, ez daudela biztu. Vale, es que nik uste dut tiempo... Hori da, ez da, aurkezpenaren... Ofizialki ez dago kasu dauden. Vale. Esango dugu, idazkaria dio nik... Zerrera registroa gazatzeko. Ez da ofizialki ez dago sartuta hori. Ez dinat hori izango denik, baina ofizialki ez dago sartuta.